eskerrak eman nahi dizko txukinazoa botatzeko guk proposatu gintuztenei, eta gero badakit batzorde ezberdinetan onartu behar zala proposamena, eta onartu duten guztiek. Eta baita ere, herrian jaso dugun gertutasuna, animoak eta eskerrak herritar guztiei. Mila esker. Pentsatu dugu momentu honetan sentitzen dugun adierazteko modu egokinetako bertsu hauek diela eta bertxotan ingo dut. Euskal kulturak eta euskerak sarritan gaitugu batu, zer jarrerekin azaltzen geran, behar dugu erreparatu. Transmisioko kate begiak eta oinarria ziurtatu, geurean sendo sentitu eta desengana edatu. Etxekoengandik jasotakoa beti daukagu goguan, bertso elkarteetan elgarraiz izan ditugu